Saio honen azken pausuak Durangon egingo ditugu, Durango azokaren 60. edizioa ospatu delako asteburu hontan. Durangoko azoka urtero euskal kulturaren plaza bihurtzen du landako gune hau eta herri osoa ehundaka ekimen aktibitate antolatuz, musika, literatura, kultura digitala eta ikusentzunezkoen arlotan. Aurten ere bi gune berri egin dira, batetik berbagunea, podcastaren gunea eta bestetik atartea, arte ederrak jorratzen dituena. Hainbeste ekimen artean gure arreta piztu duena Doitu Gidaren aurkezpena izan da, Izarkom, Altxaburua eta Argia lankidetzan egindatuko digitalizazio osasuntzu eta libre baten aldeko gida. Horri buruz hitz egiteko daukagu gurekin sarean zearen Garikoitz Garaialde dela Izarkom komunikazio arduraduna. Arratsaldeon, Garikoitz. Kaixo, arratsaldeon. Plazerra gurekin egotea. Lehenik eta behin, Durangoko azoka honetara ekarri duzue gida hori, elkarlanean eginda Argia eta Altxaburuarekin. Zertan datza Doitu Gida hau? Doitu Gida da Altxaburua elkarteak, Altxaburua da pixkat nik uste dut sortu zela mugikorren, gaztetxoen, mugikorren erabileraren inguruko kezka zeukaten guraso batzuk eta sortuten elkarte bat, eta azkeneko urtean egin dute azterketa bat, ikusteko zein izan den prozesua, edo digitalizazio prozesuak ze eragin izan ditun gure seme alabengan, ezta? Aztertu dute Eusko elkarte, EAeko autonomi elkarteko digitalizazio prozesua nolakoa izan den eta ze ondorio ekarri ditun, eta horren inguruko azterketa kritiko bat edo egin dute. Ikusi dute ez ditula eman espero ziren emaitzak, eta egin dutena azterketa kritiko bat eta proposamen batzuk planteatu dituzte. Aipatu duzun azterketa hori izan da reset txostenan bildu dena, azkenean, txosten horren ondorioak gai hori jorratzen dituzte. Ikusten dela oso argi, aurkezpenean komentatu duzuen bezala, Eskola 2.0 hasi zenetik beherak argi bat egon dela hainbat eremutan eta hainbat esparrutan ikasleen artean, ezta? Gainera hor ere aipatu dugu pixkat aurkezpenean, askotan gertatzen zaigu, derrepente idea berri bat edo kontzeptu berri bat ateratzen da, duela urte batzuk izan zen mundu digitala edo informatikako mundua, eta derrepente ematen du mundu guztia bapatean eta azkar digitalizatu egin behar dela, eta eskola sartu zen prozesu hortan, eta gure seme-alabak oso azkar eta oso modu akritikoan digitalizatu dire, ezta? Eta nik uste dut pixkat hori izan dela, ezta? Reset txosten horrek egin duna da, guzti hori aztertu, ikusi nola egin zen, hasiera bateko ideak onak izan zitezken edo asmoa ona izan ziteken, baino ikusi da ez ditula eman behar ziren emaitzak, eta gero gaina hemen esaten den bezala, bihurtu ditugu nolabait gure seme-alabak erabiltzaile, trepeta digital guztien erabiltzaile, baina oso ondo jakin gabe zer dagoen horren atzean, zer egiten duten, azkenean programan erabiltzaile bihurtu ditugu, eta berez digitalizazioak hortik oso urrun egon beharko luken zerbait dela argi daukagu. Aurkezpenean esan duzue, digitalizatu, irakatsi behar dela digitalki baino, eremu digitalean nola moldatu behar diren, eta horretan, suposatzen dut ere ikastetxeek nahiko ardura daukatela, ezta? Nik uste dut berez, lehenengo gauza ardura daukana da hezkuntza sistema, ezta? Nik uste dut datorrela lehenengo gauza legetan oinarritu behar da, eta gero eskolek, ikastetxek eta irakasleek, baino horren, zuk esan zuen horren ari da adibidez, ni oroitzen naiz, nik ja urte batzu ditut, nik 54 urte ditut, eta gu hasi ginen ikastolan guk informatika ematen gendun, informatika gai bat zen, baino ikasten genduna lehenengo gauza da, eta hemen gidan aipatzen da orain, ordenagailu bat zertzen, CPU-a zertzen, basic eta logos programazio horietatik hasten ginen, programetan hasten ginen, eta hasten ginen oso ondo ikasten zertzen informatika edo zertako zen, gaur egun informatika ematu astu da, ikasten dugu ordenagailuak erabiltzen, ez da pixkat horretako lehenen guazen ikustera zer den mundu digitala, zer osatzen duen mundu digitala, zer den ordenagailu bat, zer dagoen ordenatzean, zer den softwarea, zer den hardwarea, zer den interneta, eta gero hortik pasatuko gera
erakustera nola erabiltzen den, baina erabilpen hori ere izan dadila pixka bat, beti gabiltza hitz berakin, izan dadila kritikoa, izan dadila arduratsua. Eta horretan ere ikusten duzue hainbat arrisku, azkenean prozesu hori egiten ez denean, ze emaitza gertatzen diren ikusita arriskuak mahai gainean daude, ezta? Bai, txostenean argita ikusten da, eta gainera azkeneko urtetan PISA txostenen emaitzak ematen zirenean, ioitzen ez teleberrian eta ikusten gendunean emaitzak, EAen PISA txostenek ematen du, EAeko emaitzak asko okertu direla. Eta mundu guztiak emiltzan, jakin gabe zertzen, hor esatenak, eske euskeraz erakusteagatik, jendeak ezin du ondo ikasi, eta horren arazo horrek dakar, eta gero konturatu gara Europa guztiko hezkuntza aztertuta, zenbat eta digitalizazio prozesuan gehiago murgilduta egon, orduan eta emaitza txarrauak izan dituztela. Beraz, ez da euskera ez dutela kontrolatzen eta horrek ekarritula emaitza txarrak, baizik eta digitalizazio prozesua eman dugun bezala eramateak egin duela gure seme-alabek beste modu batera barneratzia ikasgaiak eta ez horrelako emaitza onak ematea. Digitalizazio prozesu horretan gainera gurasoek paper oso nabarmena daukate eta askotan ere ikusten dute bere burua ez daukatela gidarik edo laguntzarik prozesu horretan jakiteko ze erraminta daukaten edo zein den jokabiderik onena, ez? Bai, oso zaila da, ez da, ematen du mundu guztiak barneratu dugu, ordenagailuak eta mundu digitala etorkizuneko zerbait direla, eta guk nahi dugu gure seme-alabek guzti hori ahalik eta azkarren barneratu dezatela. Eta izan daitezela superonak informatikan, ze informatika izango da etorkizuna, ez da, guri hori esaten ziguten. Eta horan askotan ez badugu heldulikurik joaten gara gu ere ahalik eta gehiago, ahalik eta azkarren ematera. Eta kontrolatu gara ez dela hori bidea, bideak beste bat izan behar duela, eta gida honek hori izan dut, helduleku bat izan dugun bezala. Referentzi bat, ze ez dakigu gurasoak ez dakigu nundik ez dakigu nundik hartu referentziak, eta pixkat hortan nahi du bihurtu, ez da, hori izan duguna, helduleku bat, gida bat, jendeak referentzia bat izan dezan. Software libreari buruz ere hitz egiten da gidan, bai alde batetik jabetasun hori berreskuratzeko teknologien baita euskeraren presentzia sustatzeko teknologietan, ez da? Bai, niri iten zaite harrigarria nola EAeko hezkuntza sistema erori den erabat, ez bakarrik software ez librean, baizik eta batez ere Googleen eskutan nola erori den, eta nola ematen diren Chromebookak, gainera Chromebooken bidez erakutzen nahi dugu gure seme-alabei zer dien ordenagailuak, eta Chromebook bat ez da ordenagailu bat, da erabat murriztutako ordenagailu bat, ez da orduan, harrigarria egiten zait nola horren bidez nahi ditugun gure seme-alabak digitalizatu. Orduan, argi eta garbi esplikatzen da gidan ere bai, eta ez gidan, hezkuntzan libresale hor dago, gidan aipatzen den guztia, jende askok, urte askotan induen lanaren ondorioa da, eta hori da, ez da nola alde batetik behar duguna da mundu digital hori, hori libretatik egin dadila, software libreran parametrotatik egin dadila, gure osasun digitala, gure pribatasun digitala baimentzen ditun edo onartzen ditun modu bakarra delako, baina aparte ere, eta ikusi dugu, erabiltzaileok badakigu, zer herramienta digital dire euskera hoben bermatzen dutenak. Gehienak software librekoak dire, zergatik gu esaten dut, hemen dagoen jende asko gabiltzalako guzti hori komunitatean euskeratzen. Eta gure ardura daukagu, badakigu laukatu gerala, badakigu milioi bat iztun besterik ez gerala, eta erabat negozioa egitera datorren enpresa batentzako eta milioika programa saltzen ditun batentzako euskera horreukitzea ez da inolako, ez dio ekartzen inolako gehigarri ekonomikorik. Orduan, hori egin behar da bakarrik gehigarri ekonomikoak bilatzen ez duen ere mutatikan, eta gaina horrela bihurtu du gaur egun ere telefono mugikor askok euskera badaukate, baina nondik etorri da hori etorri da, atzetik egondelako komunitate bat bultzatu duena, eta komunitate horrek erakutzi dielako beste ere, igual guk ere eukiko bagenu kontutan euskera, hori da, ez da, bizkat babesten baldin badugu eta bultzatzen baldin badugu software librea,
garantizatuko du gure seme-alabek eskolan erabiltzen dituzten programa horiek euskera zuzen batean egon daitezela. Azken bi kontu batetik jakiteko non topatu aldugun gida hori, gida, txostena eta informazio askoz gehiago zuen webgunean dago eskuragarri, ezta? Bai, gida lehenengo Durangora azokara etortzen bate, gida daukagu hemen, gure estanean daukagu gida, bai hau eta bai joan dela duela 2 urte atera genuen gida, eta horrez aparte, Izarkomekin harremanetan jartzen baldin bazate, arreta abildua izarkon.eus helbidean, guk gidak banatzen ditugu, 100 gida arteko banaketak egiten ditugu eskatzen duen ikastetxe guztiei, eta gero gure webgunean badaukagu gidan dagoen QR baten bitartez iritsi daitezke, eta QR hortara, iristen zera horri batea, eta horri hortan dago bai gida bera, eta bai gidaren oinarri izan diren, reset txostenaren lehenengo laburpena, eta horrelako beste material gehiago. Eta azkenik, aipatu dugu Izarkom argia eta altxaburua zure partetik, Izarkom pizkat gure publikoari argitzeko zer den kontatu dezakezu? Bai, noski, Izarkom berez da telekomunikazio kooperatiba bat, hau da, telekomunikazio zerbitzuak eskaintzen ditun konpainia bat. Telefono mugikorra, etxeko interneta, telefonia finkoa, telebista online, alde batetik beste iaia edozein telekomunikazio enpresa bezala, ezta? Gertatzen dena da, gure antzekotasunak hor bukatzen dire, beste guztia da desberdina, eta desberdina da, modu kooperatibo batean sortuta gaudelako, ekonomia sozial eraldatzailea izan dugu oinarri bezala, kontzeptu guztietan ekonomia sozial eraldatzailea erabiltzen dugu, irabazi asmo hori gabeko konpainia bada, hor ere badago guretzat nugu, ezta? Guretzako interneterako sarbidea eukitzia onuk ere hala onartzen du giza eskubide bat da. Eta jende askok igual giza eskubide bezala ez du ikusten, baina argi eta garbi daukagu giza eskubidea diren batzutara heltzeko modua badela, ezta? Osasunara iristeko, hezkuntzara iristeko, informaziora iristeko, nahi eta nahizko gauza bada. Baina ze gertatzen zaigu, usten dugu zerbitzu guzti hori erabateko irabazi asmoak dituzten enpresa batzuen esku. Oso zaila da eskubideak bermatzea irabazi asmoriko enpresak baldin badire. Eta orduan gu daukaguna da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat sortu dugu, guk zerbitzuak ematen ditugu, eta esan dudan bezala, beste ikuspuntu batetik, aurkezpenean ere esan dut, guk ez ditugu kontsumitzaileak bilatzen, guk erabiltzaileak bilatzen ditugu, erabiltzaile kritikoak bilatzen ditugu, erabiltzaile arduratsuak bilatzen ditugu, argi daukagu mugikorrak beharrezkoa direla gaur egungo mundu hontan, baino erabilpen hori izan dadila kritikoa. Hola, konsumismoa esaten dudan momentuan, noiz basegon konpainia bat, telefonia konpainia bat ere, anuntzio bat esaten zuena, asmatu zein izango den, erabiliko ez duzun urrengo oparia, guk emango dizugun urrengo oparia, ez da esaten bezala, badakigu gure opariak ez dituzula esertako erabiliko, baina oparitu ingo dizugu, erabat konsumismoa da, guk hortik ies egiten dugu, ez dizugu ezer oparituko, guk zerbitzu fin bat, duin bat emango dizugu, baino pentsara hasiko dizugu, zertako erabiltzen den guzti hori. Kaso askotan ere dela erabiltzaileak bilatzen duena zerbitzu ona, zerbitzu fina, eta ezer gehiago, interneta izatea. Hori da, eta guk zerbitzu aldetik beste dozein bezain fidagarriak era, inkluso, beste batzuk baino hobiak ere izan gaitezke, oso zerbitzu txukuna daukagu, esan behar dena da, era bat Euskal Herrian sortutako kooperatiba dela eta era bat euskalduna dela, gure telefonora ditzen baldin oso ez duzu esan beharrik aizu, mesedez jarriazu euskaraz egiten norbaitekin, Izarkomen mundu guztiak euskaraz egiten du, mundu guztiak euskaraz daki, Izarkomek euskaraz funtzionatzen du, eta gazteleraz ere badakigu, izaten du beti gazteleraz ere badakigu, baina gu euskaraz bizigera eta da hemendik egindako zerbait eta onerako egindako zerbait. Gairikoitz, eskerrik asko gurekin tartetxo hau partekatzeagatik, eta espero dugu batetik gida bere helburua betetzea, eta bestetik, kontsumitzaileak baino erabiltzaileak ere erakartzea elkarrizketanekin. Mila esker zuei gurekin kontatzeagatik eta animo egun hauetan.